Gauan. Beraz, ongi etorri akademiatik tartarikaren azken udazkeneko saiora. Hor dugu gurekin Joana Faltsa eginen duena orkezpen bat espetxe barneko zuzenbideaz. Joana Faltsa beraz konferentzia irakasle da Pau eta Aturrialdeko Unibertsitatean eta gaur bere tesiari buruzko aurkezpen eginen du, naiz eta tesia aspaldi deia aurkezu zuen. Eta beraz, ziklo hori antolatzen dugu Eusko Ikaskuntza eta UEU-ren artean. Beraz, ukanen ditugu beste itzorduak negutzik landa, baina hor da udazkeneko azkena, eta beraz, utziko dakot hitza Joana Faltsari. Mil esker. Kokatu da pixka bat. Mil esker. Beraz, mil esker Pauline, mil esker antolaturik saio guzi horiek eta hitzaldi hau. Gomita preziatua da. Ez dugu usu parada eskuaraz orkesteko gure lana Frantses Akademian lan egiten dugunek, behaz plazera bat da. Behaz, Polinek janduen bezala, enetesia ez da gaurkoa, bat ditu deia 7 urte, defenditu nuelarik 2014an, behaz, egindako azterketa bat da, ordean badira eguneraketa batzu, gauza batzu beti berdin mantentzen dira, beste gauza batzu pixka bat aldatu dira, baina ondorioak eta oharrak, oroak, beti balio dute. Orden enetesia orkestu nuen behaz eta gero publikatu izan da, hortako ezkerri dautzet ikus dezazien. Zer den, orden ala, 20 minutaz hori laburtzea zaila izanen da, entxatuko niz puntu garrantzitsuenak aipatzen eta azaltzen. Gero galderentzat ere bada tarte bat, beraz, espero dut hor ere garatzeko piskat aukera ukanen dugula. Beraz, eta behan dutu gabe, hasiko niz bere ala, behaz, sarrerarekin. Ordean, pixka bat kokatzeko, ikusten duzu zerbait hor? Hor, agerita? Badut problema bat. Ez da ageri. Bon. Ez dakit nola egin, behaz. Beharko nuke kolore aldatu, pixkat zaila izanen da. Bon, irakortzen dutzet idatzea dena, eta igorreko dautzegu interesatzeak bali mazizte. Behaz, problematika orokorra azaltzen da hor, eta formulatu dut berriz pixkat simplifikatzeko, zein leku presoen eskubideentzat espetxe barneko disiplina zuzenbidean. Hori zen pixkat astapeneko galdezketa. Eta nondik heldu da galdezketa hori, astapen batean nik pixka bat gaia presondegi barneko disiplinarena, bigarren momentu batean jinda. Nik lehenik manuel interesa giza eskubideen azterketari buruz, eta besteak beste, bidezko prozesu baterako eskubidearen interesa nuen. Bidezko prozesua edo izultzeko pixkatzetanik egia frantzesez erakasteko usaila badut, behaz barkatuko nuzie, batzutan egin ditut itzulpen pertsonalak, hor da, le droit en procès équitable. Denako jakin dezagun, zertaz ari giren. Behaz, problematika horretatik abiatuz, galdezkatu dut gai hori, eta nahi nuen jakinea eskubide hori, bidezko prozesu baterako eskubide hori, eta bere aplikazioa nola egiten zen, espetxe barneko erabakietan. Hori zen, nene astapeneko ikuspegia. Hor, ikusiko ditugu behaz lau puntu, sarrera hontan, premisa, pixka bat, definizione batzu, gero ze desmartxa hautatu dutan lan horrentzat, eta zer den disiplina horren helburua. Premisa bezala, jadanik zehaztu behar dut zuzenbideko ikerketa bat dela. Beraz, zuzenbideko ikerketa bat, zuzenbide positiboaren ikerketan, edo obserbaketan eta azterketan oinarritzen da. Hau da, testuak, jurisprudentzia, epaitegien erabakiak, eta pixka bat hori da zuzenbideko ikerlari baten lana.
Ordan, kasu honetan, espetxea, adibidez, da datu emana. Egan nahi du, ez dut galdezkatzen espetxea. Lan horren helburua ez da hori. Lan horren helburua da aztertzea espetxea bada zuzenbide bat sortzen dena espetxe barnean, eta nola zuzenbide hori, nola sortzen da, nola adaptatzen da kanpoko eskaerei, eta bar. Hori argi ukan behar da. Ez du egan nahi, gero, ez dela beste gogoeta bat gibelean galdezkatzeko berba gure zigor sistemak, eta bar, aratago joa iten da, biztan dena, baina, jakin behar da, hemen, disiplina hori eta espetxe mundu hori, datu bat da, eta aztertzen dutara. Jakinez, datu emana da espetxea, datu emana da espetxea dela gure sistemetan zigor penal gorena. Europan ez da gehiago heriotz zigorrik, beraz, espetxe zigorra da, badira bizikuluzeak, badira espetxe zigor motzagoak, baina, hala ere, ber mailan kokatzen den zigor bat da. Eta beste... Ez, barkatu. Eta hirugarren puntua, ere zehazteko espetxe zigorrak helburu kontrajariak dituela. Hau da, paradoxa bat da, berez, espetxe zigorra, zenta planteatzen dira helburu kontrajariak, konziliatu ezinak direnak. Adibidez, lehenik zigor penala zer da, bera, zigor bat, eta hori hola gaiten da, funtzio retributiboa edo ordaintzeko funtzioa du. Egindako kaltea ordaintzeko. Lehen datua. Bigarren helburua emaiten zaiona da gizartearen babesa, biktimen babesa ere, segurtasuna. Hirugarren helburua da prebentzioa. Hor emaiten ditut hiruak lauak nahas, baina berez normalki ez da klasifikaziorik legean. Gero ekintzetan badira lehentasunak agertzen direnak, baina printzipioz ez dira desberdintzen. Beraz, hirugarrena prebentzioa, hau da, delituen berrizkatura ekiditea, ez berriz deliturik egitea kanpora ateratzean. Eta laugarrena, Espainian adibidez lehen bezala finkatua dena, Frantzian besteak bestea aipatzen dena, da kondenatuen bergizarteratzea. Hor behar da ere aipatu, alaiki espetxea, piskat parentesia bat egiteko, espetxea da zigor penal bat, baina bada ere neurri bat auziaren bea direnen atxikitzeko justiziaren eskupean. Kasu hortan beste problematika batzu sartzen dira, ez baita zigor bat, ordan ze helburu da, hor helburu argiki da segurtasun helburu bat eta inkestaren efikazitate helburu bat. Baina, hala ere beti helburu kontrajari horiek, zenta zigor horren bidez, pentsatzen dugu, jendea, hala ere, helburua da, planteamendua hori da, lortuko dugula, jende hori gizartera berriz ohitzen eta gizartera adaptatzen. Pixka bat, hortakot, zaipatzen dut paradoxa hori. Definizioak. Definizio, ez, bat ere, berrez joan gira. Definizioetan. Lan horrentzat behar nituen argitu kontzeptu batzu, lehenik disiplina. Disiplina bera, sartu gabe espetxeen kasuan, disiplina zer den. Hor badera lan hainitz, bai filosofian, bai soziologian, bai autorea hainitz, lanena izan dira gai horren inguruan. Pixka bat laborbiltzeko definizione bat emaiteko, disiplina da instituzio, kolektibo edo korporazio batetako kideek segitu behar duten jarrera araudi edo kodigo bat, taldearen barne ordenurako, funtzionamendurako eta helburuen betetzeko beharrezkoa dena. Horrentzat pentsatua dena bederen, bai? Doga, kodigo bat, jarrera kodigo bat, eta talde bat behar da, eta helburu batzuekin bete behar diren arau batzu. Juridikoki disiplina aipatzen delarik, zuzenbide munduan, bada erran nahi konkretu bat. Askotan pentsatzen dugu, ordenu profesionalen baitan, adibidez, medikuen ordenuan, edo abokatuen ordenuan, edo olako profesione edo lanbide arautuetan aplikatzen den zuzenbide bat, funtzionarioa ere aplikatzen den zuzenbide bat, lanbide munduan, orokorrean. Kirol munduan ere aipatzen da, disiplina, zigortua izaiten alda kirolari bat, kirolen baitan egin dituen ekintza batzuengatik, ez direnak bere kirolean sartzen. Hori guziak dira adibide batzu disiplinaren aurpegi desberdinenak.
hezkuntza sisteman ere, atxemaiten da, disiplina, badakigu eskola kontseiluak edo unibertsitatean, eta bar. Eta baita ere, beraz, presondegi munduan atxemaiten den sistema bat da. Odean, disiplina zuzenbidea aipatzen dut alarik, aipatzen dut disiplina zuzenbidea espetxeetan, espetxeetako disiplina zuzenbidea. Hor ere, atxemaiten ditugu definizio elementuak, osagaiak, hau da, talde bat, jarrera araudi bat, ordenuaren mantenurako eta instituzioaren helburuak betetzeko. Bon, ados. Beraz, badirudi, disiplina definizio zabalortan sartzen aldela. Hemen ala ere, badira, bi puntu azpimagatzeko, lehena da, hastapenetik helburua planteatzen dela ordenuaren mantenua, eta hola fitxatua da, ez dira beste instituzioetan atxemaiten aldiren, ez dakitnik konfraternitate edo deontologiako gauza batzu atxemaiten, ordenuaren mantenua da oinahia, eta hori gehitu behar da ere, disiplina hori emaiten zaiola helburu berezi bat, hau da, teorian, normaren ikastea, edo erakastea. Nolaz bait, horren gibilean bada ideia, presoak disiplinatu behar direla, eta orduan hori dela modu bat gizarteko arauak ere ikasteko. Hori argiki agertzen da, gaineat izenean bertan, disiplina da latinotik dizere, eta hori da ikasi, ez bada ideia hori, hor gibilean. Hor bada, datu erantzi bat, alaike, datu bat garrantzitsua, presondegi munduan, beste disiplina sistemetan ez bezala, presoa, arauak bete behar dituen taldearen kide dela, bere gogoz kontra. Beste disiplina arlo guzietan, kideak, profesionalak, kirolariak, ikasleak, gutxi gura bera, beren gogoz, edo bederen ez dira, gogoz kontra instituzio horietan. Presoak, kasu gehienetan, beren gogoaren kontra dira. Beraz, bada deia problema bat, premisa hortan, zuzenbide bat aplikatzen zaio talde bati, baina talde horren kide izan nahi ez duen jendeari. Beraz, hori deia, ez du berezko atxikimendurik arau horiek. Eta hori, zailagoa da, bortxaz, araudi horiek, nolaz bait, marxan ezartzea edo implementatzea, ez baita atxikimendurik. Hori importantea da, desberdintzeko justuki sistema hori beste disiplina sistemetatik. Beste definizio bat, bidezko prozesurako eskubidea. Leheno aipatzen nizuena, droit au procès équitable, behaz. Zer da hori, oinarrizko eskubide bat da, pertsona bakoitzak baduena, gure ahemanetan justizia instituzioekin, badugun eskubide bat da, hori bermatu behar duena sistemak, estatuak, dena delakoak. Eta zertan gauzatzen da, berme zehatz batzuetan. Oden, eran nahi du, baditugula eskubide batzu, adibidez badugu eskubidea, ez dakit, epaimai edo erabakitze organo imparzial eta independiente bat ukaitea. Hori da lehen oinarri bat. Beste berme bat da frogak eztabaidatzeko eskubidea. Frogak aurkezten delarik, norbaiten kontra, eskubidea du eztabaidatzeko. Beste printzipio bat da armen berdintasuna, hau da, parekoaren eskubideak ukan behar ditu. Defentsak eta akusazioak eskubideak. Obengabetasun presuntzioa, hau da, defentsarako eskubidea. Barkatu, obengabetasun presuntzioa, janai du, ez du pertsonak, baduela eskubidea inozentea dela, inozente bezala agertzeko kondenatua izan arte. Eta, beraz, defentsako eskubideak aipatzen dituenak, beraz, abokatu aukaiteko eskubidea, itzultzaile bat aukaiteko eskubidea, isiltzeko eskubidea, horiek denak. Beraz, berme guzi horiek dira bidezko prozesurako eskubidearen barne. Nolaz bai da gain printzipio bat elkartzen dituena beste berme guzi horiek. Zendako aipatzen dauzet hori hemen bat batean, ze interes badu, interesanta da, beste kontzeptu baten barnean erabiltzen albaita.
hemen aipatzen dut espetxeen performantzia morala. Orden, kontzeptu hori garatu dute ingles kriminologo batzuek, besteak beste Alison Liebling, Cambridgeko irakasle bat, idatzi ditu obrainiz presondegiari buruz, eta garatu du tresna edo azterketa, nola egan, tresna batzu, kontzeptualak, ikusteko ea presoek nola bizi duten presondegi barneko giroa. Eta orduan, horien impresioetan hori narritzen da egiteko pixka bat taula bat. Ikusteko zer da garrantzitsua giro, kominen artean, on bat, izaiteko presondegi batetan. Bistan da, distantzia initzekin. Baina, baldintza oberenak izaiteko presondegi barren. Orduan, badira baldintza initz, badira baldintza materialak, askotan ez dira bortxaz garrantzitsuenak. Hainitz lehentasun emaiten da giza harremanei, beraz, aktivitateak ukaitea, jendea ikusi ahal izatea, zeldatik atera, eta hori dena. Eta, beste hainitz elementu horien artean, bada, barne zigor prozeduren bidezkotasuna. Hau da, prozedurak albezain justuak izan behar dira, proporzionalak, argiak, presoak jakin behar du nora buruz joaiten den, zerbait egiten badu ze zigor arriskatzen duen eta bar. Eta hori da bidezkotasun printzipio hori. Adan kasu, ez dut erraiten modelo ideala denik, erraiten dut, azterketen arabera, hori dela elementu bat garrantzitsua performantzia moral horietara heltzeko. Performantzia moral oberenetara heltzeko horien taularen arabera. Bidezkotasunak, beraz, ekite sentimendu horrek, badu garrantzitsua ere bai zigorraren onarpenean, bai modu preventiboan ere, barne ordenuaren mantenuan. Beraz, osotasun bat da, percepzio horren barnean eta bidezko prozesuak badu bere lekua behaz performantzia moral hortan. Ikuspegi hortan kokatuz, behaz, presoen eskubide prozesalek erran nahi berezi bat hartzen dute. Badute zentzu berezi bat. Eta ni pixkat ikuspundu hortan kokatzen nintzen, zendako inezat garrantzitsua zen galdezkatzea gai hori. Zendako pentsatu presoek badituzten eskubide prozesalak, pentsatzen aldugu bigarren mailako galdera bat dela, nik hautatu dutan gaia hori zen, beraz, hori da ene pixka bat helburua. Horten, desmartxan, nola egin dut? Zuzenbide konparatua hautatu dut, zendako zuzenbide konparatua ez da biziki, ez da bortxaz biziki preziatua ikuspegi konparatua zuzenbidean, pixka domaia dela txemaiten dut, baina ez da bortxaz zerbait biziki untsa ikusia dena. Zendako eta zuzenbidea usu pixka bat erotua da bere nolegan kultura instituzional azkar batean, estatu baten kulturan, kultura profesional ere azkar batean, eta beraz, ez da bortxaz aldatzen ari dira gauzak, baina luzaz ez zen biziki interesgarria bortxaz ikustea beste herrialdetan zer egiten zen, Frantzian bereziki, eta benik pixka, ala ere bada, zuzenbide konparatua egiten da beste eremuetan, eta interesgarria da biziki, justuki pixka bat hausteko sinesmen horiek, aislamentu kulturar hori, eta pixka bat ikusteko zer egiten da beste herrialdetan, zer ikasten alda, zer egiten da berdin, zer desberdin, hobekio da, ez da hobekio, hori pixka hori dena galdezkatzeko. Ordion, eta proposamenen sortzeko ere aberesgarria da, zenta emaiten ditu ideia berriak. Ordion, hiru sistemak zendako hiru sistema, nik hautatu ditut, ez da batea geri, Espainia, Frantzia, Inglaterra eta Gales. Ordion, Espainia, Frantzia eta Inglaterra eta Gales da hirugarren sistema. Espainia jakinez Katalunia ez dela ber sisteman, badute espetxe sistema berezi bat. Ordan nik aztertu dut Espainiako zuzenbidea, Frantziako zuzenbidea eta Inglaterra eta Gales, zenta Inglaterra eta Galesek ere badute horien berezitasuna, ez dute Eskozia edo Ipar Irlandako ber zuzenbidea, ahlo hortan.
Beraz, Espainia eta Frantzia zendako bat euskaldun bezala, pixkat evidentea zen, eta horrez gain, banuenko tutela bat bi unibertsitateen artean, Frantzia eta Espainia, gaia emana zen. Eta Inglaterra eta Gales zendako, hori pixkat bereziago da, zenta gai hortan, zehatzki, disiplina, espetxe barneko disiplinan, Inglaterra eta Galeseko sistema kondenatua izan da bi aldiz, behin 84ean ikusko dugu gero eta behin 2003an, Europan, da, giza eskubideen auzitegiak, Europako auzitegiak, bi aldiz kondenatu du Ingles eta Gales sistema, eta orduan horiek zegin dute, horien sistema adaptatu dute. Orduan horiek bai ukan dute bidezko prozesurako eskubide horren segitzeko beharra, ez dute auturik ukan, kondenatuak izan dira, eta orduan adaptatu dute horien zuzen bidea. Hortakotz hori da, hirugarren atala. Ez duzi, uste da, ni promenatzen, tampi. Beraz, bigarrena zen behaz hori sistemak eta Europako giza eskubideen zuzen bidea. Hori da, afetene, hirugarren ardatzan, horaz bait, standarra. Ez dakit nola erran, eskoraz, baina da erraiteko, zerri konparatu behar dugu gure zuzen bidea, barne zuzen bidea, ikusteko, urbiltzen giren edo ez giza eskubideen, oinarrizko eskubide horietara. Eta ordean gure estandar urbilena da Europakoa, Estrasburgokoa izaiteko. Beraz, pixka bat hori izan da oinarria. Ordean, ez duzi bat ikusten, aipatzen dituen 3 referentzia, Europako espetxe arauak, bada Europako kontseiluak egin dituen arau batzu, ordean arau harinak, zenta ez dira bete beharrezko arauak, dira gomendioak gehiago. Baina badute inpaktu bat, zenta barne prozedurak eta adaptatzean, beso egiten da, zer erraiten du Europako kontseiluak arlo hortan. Europako espetxe arauak, hortan, Europako espetxe arauetan, badira arau batzu aipatzen dutena justuki disiplina, espetxeko disiplina. Ordean, zein arau, 56 batetik 62 inoko arauak, eta labur biltzeko, ze bermea aipatzen ditu, legezkotasun printzipioa, hau da, behar dela testu bat erraiten duena zein diren faltak eta zein diren zigorrak, hori da legezkotasun printzipioa. Gero, aipatzen du behar dira disiplinaren ordezko alternatibak garatu, ordan ez erantzun disiplinarioa bakarrik proposatu barne gatazkei. Prozeduraren salutasuna, behar da fite aplikatu, ez hilabeteak eta gero, bestena zentzua galtzen du. Defentsarako eskubidea, ordan hor, interesgarria da, eta Europako arauek erraiten dute, abokazua posible da, baina ez da ezinbestekoa barneko prozedura horietan. Kasu hortan, Frantzia jalo da, menan pixka bat aintzinago da. Frantzian, bai abokatuaren presentzia baimendua da. Beste puntu bat da, zigorren arautzea, ordan behar dira zigor proporzionalak, behar dira beharrezkotasun printzipioa, hau da, behar da benetan, egiazki beharrezkoa den zigorra eta ez aratago, proporzionatasunari lotua da, tratu gizagaberik ez, orduan ez dira, adibidez, zelda usteletan, ezagri behar, hori lotua diren nozioneak dira, eta bar. Ez dira, biztan da, gaztigu, gorpuz gaztiguak, baimenduak, eta bar. Eta azken arauak, non bizin iden printzipioa, hau da, ezin da pertsona bat bi aldiz zigortua izan ber faltaren zat, hor ikusko dugu, badela arazolarri bat, eta elegite eskubidea bermatu behar dela. Horrek dira, Europan pixkat aipatzen diren beharrezko bermeak. Bigarren iturria da torturaren kontrako komiteak maiten dituen gomendioak, espetxe araudiak dira, eta hirugarrena da giza eskubideen Europako auzitegiaren doktrina. Giza eskubideen Europako auzitegiak garatu ditu doktrina batzu, jurisprudentzia batzu, non erraiten duen zer eskubide behar den bermatu. Komplikatua da, zenta bere doktrina kasuz kasu sortzen du. Beraz, badu kasu konkretu bat, erraiten du kasu hortan,
bada, adibidez, 6. artikuluaren urratze bat. 6. artikulua da, aipatzen zuena, bidezko prozesuaren eskubidea. Bon, 6. artikulua urratua da kasu hortan, ados. Bon, badakigu ber kasuetan urratua dela. Bez dakigu, kasu hurbil batean, berdin erranen lukenetz. Ondan, batzutan, pixka bat, arriskutsua da, erraitea, Europako auzitegiak hori erraiten du, zenta jandu kasu hortan, ez du erranai ondoko kasuan gauza bera erranen luken. Gauza bera, hitzarmenaren 13. artikuluan, nun elegite eraginkorrerako eskubidea aipatzen den. Eta hori da, aipatzen nuen hau haitxetan, eskubide hori, zigor bat eman azaionean presoari, erraiteko, protestatzeko, nonbait, zigor horren kontra. Bon. Hori, beraz, desmartxa eta helburua, hori ere ez duzi ikusten da, espetxeen performantzia molararen ikuspegitik, disiplina eta ordenuaren mantentze prozesuaren aztertzea. Hori zen pixkaten helburua. Beraz, zuzen bidea, erakusten dautziat, titulua, 2 ataletan aztertuko dut hori dena. Lehen atala da zuzen bidea eta preso justiziablea, hau da, frantsesetik hartu dut justiziable eta ez dut atxeman beste itzulpenik, beran nahi du auzi kasu batean edo prozedura baten kasuan dituen eskubideak. Hori adierazi nahi nuen itzorrekin. Beraz, zuzen bidea eta preso justiziablea. 2. atala izanen da gehiago zuzen bidearen mugak disiplina mantentzeko. Ordean, preso justiziablea. Beleenik, jakin behar da disiplina, barne presondegilitako barne disiplina, aspaldian den zerbait dela. Gaur egun biziki arautua da, aspaldian existitzen da, presondegiak badirenditik, bada barne zuzen bide bat. Garai batez, Espainian adibidez aplikatzen ziren araudi militarrak presondegien barnean. Frantzian presondegi bakotsak bazuen bere araudia, eta frantses irautza baino lehen, ere baziren olako sistema batzu, frantses irautza eta gero bilakatu da zigor sistema garrantzitsuenetariko bat Frantzian, eta kasu hortan, adibidez, barne zaindariek zuten egiten horien legea, eta isunak pagarazten, eta horien ordaintzaria hola egiten zuten. Zigortuz barneko jendea. Bon. Orden erraiteko, espaldiko zerbait bat dela. Baina egia erraiten aldugu alaike, 1960 eta 1965 goiti, pixka bat estrukturatzen den zuzenbide bat dela, aipatu dituzten 3 sistemetan. Beraz, Ordean, 1978an adibidez, lehen testua da Espainiako lege organiko penitentziarioa. 3 sistemak nahasi dituten eta ulan, da ikusteko pixka bat paraleloan nola garatu diren zuzen bideoiek. Beraz, Espainiako lege organikoa da lehen legeetarik bat hartua dena, bere garaian biziki aurrerakoia dena, badakitz ez da bizikontza ikusia hori erraitea, benen egia garaiko aski harrigarria da lege hori, gero nola aplikatu zen beste zerbait da. Paperean proposamen biziki aurrerakoiak badira. Hala, disiplina aldetik ere, adibidez. Eta geroztik ez da initz aldatu hori, ez primaratu behar da, Espainian ez da, izan dira, dekretuak eta baina, sistema oinarrizkoa berdintxua gelditu da. Inglaterran, 64etik bazituzten prison rules deitzen dituztenak, benen horiek dira gure zuzenbidea, baino, gure zuzenbide kontinentala, baino askoz malguagoa, zenta initza aldatzen dute, eta presondegiko araudiaren kasuan biziki administratiboa da, edo zein administrazioak aldatzen aldu. Me kasu hortan lalaike badira oinarrizko printzipio batzu 64etik geroz hor direnak, eta gero adaptatzen joan direnak. Adibidez, 84an Campbell eta Fell erabakia hartua izan da, erresuma batuaren kontra. Erresuma batua da Europa auzitegiaren aintzinean, baina berez ingles sistema da kondenatua izan. Eta horrek eragin ditu aldaketak, adibidez, 89an lege aldatu da, Inglaterran, kondutan hartzeko zigor hori. Bihitzez, zigor horrek zer zion, garaian bazen komite bat, deitzen zena Board of Visitors, eta zen bisitariek osatzen zuten, bisitariak ziren ofizialki izendatuak ziren pertsona batzu, gizarteko pertsona batzu, heldu zirenak, barneko disiplina epaitzerat, eta ordean zigorrak emaiten zituzten. Eta besteak beste emaiten lan zituzten zigor egun gehigarriak.
Horien kartzela zigorra luzatzen zen. Eta hori, Europan egan dute, ez duzu emaiten, zigor penal bat, disiplina arazo bat ez da, piskat komplexua da, baina, bihitzaz hori, beraz, kompetentzia hori kendu diete komite horiei, eta barne sistema bat sortu dute, piskat desberdina. Frantziaren kasuan, Frantzian etzen deus luzaz ofizialki, etzen testurik. Bai, ziren barne araudiak, presondegi bakotxak bazuen bere barne araudia, baina etzen testu ofizialik erraiten zuena nola aplikatzen zen disiplina. 85ean, Frantses Estatu Kontseiluak hartu du erabaki bat, Mari erabakia, biziki famatua dena, eta erabaki hortan errandu lehen aldikotz, kartzela barneko zigorrak epaile administratiboak kontrolatzen alditu. Horrek jana nahi kontrolatzen albaditu, behar da arau bat, behar da zerbait, eta hori izan da seinalea, Frantziaren zat, bere araudia sortzeko behaz. 86an izan da lehen dekretua, nun, beranda, nun arautu den barne disiplina hori. 86, bai. Gero, 2002an berriz erresuma batua kondenatua izan da Europako auzitegian, Eze eta Connors kasuan, eta hor beste hor errandute, barne zuzendariak baitzituen zigorrak emaiten, etzela bat jiten bidezko prozesuaren eskubidearekin, zenta etzen independientea, etzen impartziala, eta orduan aldatu behar izan duten sistema, eta bai, badute sistema bikoitz bat, alde batetik zigor apalentzat administrazioak emaiten ditu, lehen bezala, eta zigor gogorenentzat, kanpotik heldu da, epaile bat, independiente bat, epaitzera kasu horiek. Beraz, sistema bikoiz bat. Eta Frantzia, 2009an, Frantziak bere lege penitentziorioa hartu du, eta 2010an eta ondotik dekretu berriak nun aldatu duen bere disiplina zuzenbidea. Hala. Gero Frantzia kondenatua izan da, baina aintzineko zuzenbidearen gatik, kontsideratzen da, zuzenbide berria adaptatu dela, normalki, eta behaz, ez duela problemarik, popeti galdezkatua da hori. Hala, zuzenbidearen sojera, edukia, ez niz luzatuko, zenta gauza hainiz balitaik erraiteko, baina interesatuak bali mazizte, frantsesez dira, baditu dokumentu batzu, baden taula batzu, faltekin, zigorrekin, eta elegite prozesuekin, beraz, nahi baduzue xeetasunak. Faltak labur biltzeko, pixka bat, zaude, nondotu faltak. Hala, faltak. Orokorrean ber faltak atxemaiten dira hiru estatu, hiru sistemetan. Hau da, pertsonen arteko erasoak, iziten aldira eraso fisikoak, eraso sexualak, eraso ere jarrera edo insultuak edo fen. Hala, trafikoak, kartzela barneko trafikoak, droga, gaur egun hainitz, telefonak, mugikorrak, eta erremedio trafikoa ere hainitz. Gero komunikazio debekatuak, hau da kanpotik edo barnean jojo sistemak, eta ez dakita entzuna duzuen deia, jojo da maindire batzu urratzen dira, lotzen da zerbait, janaria, droga, eta pasatzen da kanpotik zelda batetik bestera. Jojoa deitzen dute, ez da egiten dute, sistema bat, eta hori zigortua da, eta biziki administrazioa biziki minbera da gai hortan. Hala, eta gero beste, seguritatearen kontrako faltak ere, biztan dena, hori da, adibidez, haustea materiala, kamarak, haustea, segurtasun neurriak diren lekuak, bada desobedientzia, hori alaike aski adierazgarria da presondegiaren munduaz, zenta bada, falta bat da, ez obeditzea, biztan da, administrazioaren ordezkariei, hau da, zaindariei eta bar. Eta hori gero ipatuko dugu fite-fitea, mena galdera interesgarri bat, zenta galdezkatzen du presoaren estatutua administrazioarekiko. Zendako obedientzia bete behar hori. Bai, preso da, badu zigor penal bat, hortik aratago zer justifikatzen du administrazio baten erabakier behar duela amenean. Bon.
Beraz hori dena, faltak, labur bilduz, zigorrak, beraz, ez duzien pitxik ikusten, hala. Bon, zigorrak pixka bat hor ere labur biltzeko eranen dautziat, badira zigor mota garrantzitsuena da zelda disiplinarioa, ordean badira modalitate desberdinak, zaiten alda zelda berezi batean, zaiten alda zelda normal batean konfinatuak, hola deitzen da. Gero badira beste zigor batzu, Frantzian hori da erabiliena. Argi eta garbi referentzia da zelda disiplinarioa, le mitar. Denek ezagutzen dute, denek aipatzen dute, bai pertsonalek, bai presoek, bai zaindariek, presoek, denentzat da erreferentziazkoa. Eta pixka bat harrigarria da, aipatzen dituzulaik beste zigorrak, da ez dira zigorrak, alaiki, tartean bada aktibitateen debekatzea, badira adibidez ontasun material batzuk entzea, bada bisitak beresketa sistema batekin, zigorrak dira, ala ere, benan, biztanda ez dira heltzen beste mailara eno, mehan nahi du, ez da bat ere proporzionaltasunik ere praktikan. Berez, jaiten da, beharko litzateke graduatu faltaren arabera, berez, antxu automatikoa da, mitar edo zelda disiplinario zigorra emaitea. Neurri batean. Pixka bat adibide bezala, ze zigor zaiten alden, eta guai garatzen ari da ere Frantzian adibidez garbiketa lanak. Pixka bat kanpoko travail d'interès général bezala. Eta hori garatu da azken urteetan hainitz, barne zigorretan. Hala pixka bat, enbistan dena badira berezitasunak, adibidez Inglaterran badute egun gehigarrien sistema hori aipatzen izuena ostiotan hau da, norbaitek bere zigorra luzatzen aldu, baina guain epaile batek eman behar du zigor hori, behaz, presoak arauak hausten baditu barnean. Hala, elegite bideak hor ere gauza hainitz konparatzeko, baina, berdin, atxemanen duzieta huletan, elegite bideak zer da, Frantzian adibidez, elegitea nahi eta nahi ez lehenik administrazioari egin behar da. Beraz, eta jakin behar da, elegitea egiten baldin bada ere, zigorra martxan ezartzen da. Elegiteak 15 egun ezartzen ditu bederen. Zigor gehiena, luzeena, zelda zigor luzeenak bortizkeriak asoetan, 30 egunera iristen aldira. Bon. 15 egun, beste 15 egun hartzen ditu erantzuteko, finida. Zigorra egina da, eta naizta ez estatu, gutxitan gertatzen da, gertatzen da, naizta administrazioak ez estatu zigorra, betea da. Oden baditu ondorioak gero, ez da deusentzat, baina zigorra bera, betea da. Donc bada eraginkortasun problema bat, Frantzian adibidez argita garbi. Zenta ez da uturik, lehen pausua hori da. Espainian adibidez, bada espetxe zaintza epailea. Bera da kompetentea elegite guzientzat espetxe munduko erabakietan. Eta berak aldiz, bai baditu epe hainitzez motzagoak, bada posibilitatea ere zigorra ez aplikatzeko elegite denboran, eta beraz, ala ere badira elegiteen aldetik baldintza seguruagoak segurtatzeko ez dela egina izanen. Eta hori ere estadistikak biziki aldakarrak dira eskualdeen arabera, eskualde batzutan epaile batzuek hainitz ez estatzen dituzte zigorrak, beste batzutan bat ere, beraz hori, biziki aldako jada. Inglaterraren kasuan, oino beste sistema bat da, ez dute elegite judizialik edo biziki agarro da, badute elegite bat kontrol instantzia baten aintzinean. Frantzian ezagutzen duzie behar ba kontroleur general de lieu de privation de liberté, entzuna duzie deia, da ararteko bat bezala, kartzela munduko, ombudsman bat ere hola ditzen da. Beste. Eta Inglaterra badute holako bat. Eta instituzio horren aintzinean ez da behar dira salaketak, elegiteak, erabaki disiplinarioen kontra. Biziki berezia da, zenta gainerat instituzio horrek ez du berez botere berezidik kartzela administrazioaren gainean. Ezin dio erran ez estatzeko. Gomendatzen aldio. Gomendatzen badio noraki egiten dute. Baina ez dute inongo zigorrik ez bali badute egiten. Beraz ala. Biziki sistema desberdinak ere egite mailan. Argiki erraiteko bermeen aldetik, espanol sistema da
seguruena. Ez dakit denetan ala den, erran bezala, epaileen arabera, badira biziki estadistika desberdinak. Baina testuan bederen, segurena eta nola erran efizienteena, nolazbait, hori da. Beraz, oinarrizko eskubideak eta berme prozesalak bezala ipatu ditut, horiek dira gehienik galdezkatzen diren puntuak, sistema ezberdinetan, huaitxetan eman dautzuet pixka bat ikuspegi bat, legezkotasun printzipioa, bestan da, ez da denetan berdin aplikatua. Frantzian, nahiko zehatzak dira faltak eta zigorrak, badira la ere tarte batzun hitzak nahiko lausoak diren, eta orden uzten du pixka bat espazio pixka eta administrazioari erabakitzeko zer den debekatua eta zer ez. Espainian ere, aski zehatzak dira, baina hor ere badira beti hitz batzu interpretatzen aldirenak, eta hori beti zuzenbidearen jokotriak dira, pixka bat jostatu alizaitea marj horiekin edo bazter horiekin. Eta Inglaterraren kasuan, han ez dute legezkotasun printzipioa guk bezala entzuten, Europar kontinental zuzenbideetan bezala, horiek badute zuzenbide bat hainitzez jurisprudenzialagoa, ahozkoagoa, eta beraz, ez dute bergarrantzia emaiten testuei. Hala ere baituzte testuak biziki garatuak, biziki zehatzak, baina berez ez da analogia erabiltzen aldute, gaiteko kasu hortan adibidez, ez da errun testuak gaiten duena, baina hala ere problema bat badugu, falta bat da, eta ordan zigortuko dugu. Eta hori ez da problema bat. Hala, organoaren imparzialtasunaren aldetik, manatzet Frantziaren adibidea, Frantzian zigor disiplinarioak, barne komisioak hartzen ditu, disiplina komisioak. Nola osatua da, bada presidente bat, dela presondegiko zuzendaria edo zuzendari ordea. Bada, barneko asesore bat, dela zaindari bat. Eta, 2009-tik geroz, bada, kanpoko asesore bat, hau da, gizartetik heldu den norbait, interesa baduena presondegiko gaietan, hola dio legeak. Eta, beraz, joaiten dena, epaitzera, barne disiplinako kasuak. Profilak, ninizik erketa bat egiten justuki pertsona horiak buruz, eta badira profila izigarri desberdinak. Badira ikasleak, zuzenbidekoak hainitz, badira jandarmaoiak, badira erakasleak, badira, horiek hainitz mundu publikotik heldu dinak, badira ere, ez dakit, ikusi dut, bada kine bat, bada notario bat, badira, zuzenbide munduko jana hainitz, alaike, beste batzu ere, azki berezia da. Zendako kanpoko pertsona hori? Justuki, imparzialtasun eta independentzia itxura emaiteko organoari. Itxura erraiten dut, espres, zenta presidenteak bakarrik du boz erabakikora organo hortan. Orduan, erraiten aldu, gero egiazki galdetzen du iritzia, nik ikusi duztan egoeretan eta, entzuten dena. Baina ez badu entzun nahi, inork ez du galdezkatzen hori. Orduan, itxura egiten dugu, ezartzen dugu noiz norbait kanpokoa diren dena pixka bat berme bat emaitera, baina berez, Defentsa eskubideen aldetik, hor aldibidez, interesgarria da, Frantziak 2000 urtetik geroz, baimentzen du abokatua sartzen presondegian, eta beraz defenditzen presoa prozedumendu disiplinarioan. Hori ere, aski berritzailea zen, problematikoa izan da hastapenean, Espainian ez da kontemplatzen, posibilitate hori, eta Inglaterran eta Galesen bakarrik epailearen aintzinean, hau da bakarrik zigor larrien entzat, sartzen alda abokatua. Hori zen zuzenbidea, fite, aipatzen ditut, horre badita ezke gauza, hainitz aipatzeko, zein dira mugak, zuzenbidearen mugak, eta guai hartu aipatzeko zuzenbidea, normal da, ene gaia da, baina ala ere ikertzean zuzenbide disiplinarioa, hartzen gira, zuzenbideak badituela mugak, disiplina hori mantentzeko helburu hortan, orden, badadea zuzenbideak berak onartzen dituen edo ahalbidetzen dituen mugak, hau da, lehenik jandautzuet leheno, administrazioak baditu helburu kontrariariak, segurtasuna, bergizarteratzea, komplikatua da, ez erraiteko ez zinezkoa, konziliatzea helburu horiek.
aipatu dut ere ostiotan presoen estatutu definizio falta. Zer da presoa administrazioarekiko? Frantsesez, bada teoria bat erraiten duena, erraiten duzet frantsesez, eta zuzenbide administratiboa, un usager contraint. Polita da, ideia, mais bon, zer nahi du, konkretuki, un usager d'une administration. Eta hor, bai, kriterio batzu betetzen dira, besteak ez. Zenta ez du hautatzen administrazio horrekin egoitea. Harreman hori, biziki zaila da definitzen, batzuak biziki sinpleki erraiten dute, zigor penal bat betetzen da, eta hala, eta hori da oinarria, bai, zigor penala da askatasunaren murrizketa, ez gainerateko guzia. Gainerateko guzia, erraiten da, zigoraren barne dela. Bai, zertan hori nahitzen gira erraiteko, zigoraren barne direla beste murrizketa guzi horiek. Hor bada problema bat, eta zaila da atxemaitea azalpen ulergarri bat. Aipatzen nuen ere zigorren metaketa, ostiotan fite-fite errandautziet, norbait zigortua balin bada, preso bat zigortua balin bada barnean, ez da bakarrik zigorra falta horrentzat, hainitzetan falta hori da ere delitu bat, arreskatzen du ere, prokuradoreak beste epaiketa bat penalean ezartzea kanpoan. Gehi, ondorioak beditu ere, zigorraren bilakaeran, zenta galdeitzen badu adibidez baimen bat ateratzeko, edo baldintzapeko askatasun bat, edo namenazman deitzen dena, so egiten da, ze zigorrokan duen, ze pasatu den barnean, eta horrek ere ondorioak ukaiten alditu. Argita garbi gaiten dute. Norbait zigortua balin bada eta ondoko hilabetean balin bazuen baimen bat ateratzeko, ez estatzen da baimena. Eta horiek dira ondorioak metatzen direnak, eta biziki kritikoa izaiten alda non biziniden printzipioaren izenean. Non biziniden eran nahi du ez bi aldiz zigortua izan gauza batentzat, hor ez da bi aldiz, da 3 edo 4 aldiz. Hala, eta instituzioaren berezko arrastak, hor ere badira gauza hainitze jaiteko instituzioa bera ez da bat ere irekia aldaketari, bada kultura profesional azkar bat, sindikatu azkar batzu, ordan aldaketa guziak komplikatuak dira, gehi instituzioak ere jasaiten dituen baldintza materialak, ez da gain populaketa eta bar, hori dena ez da instituzio, ez da administrazioaren esku, hautatzea, hori da sistema penal batek sortzen duen gain populaketa bat, ez bada galdezkatzen inguruko guzia, instituzioak ez du erantzuten ere. Hala, eta beste tresna batzu ere badirela disiplinaren ondoan hori ere kondutan ukan behar da. Ez da bakarrik zuzen bidea, badira zigor ez ofizialak, hau da, beste neurri administratibo batzu hartzen aldira zigortzeko norbait erabiligabe prozedura disiplinarioa, adibidez, kartzelaz mugitzea, edo isolamenduan ezartzea, pertsona bat pixkat sobera mugitzen dena administrazioaren gustuko, isolamenduan, edo badira ere departamentu bereziak, modulo bereziak, eta hori administrazioak esku libreak ditu nahi duena egiteko arlo hortan. Pixkatek jarreratzen du, baina bai, alaike badu leku hainitz egiteko nahi duena. Beraz, zigor ez ofizialak erabiltzen aldira, eta bestalde hori ere ikusten da leku batzutan mekanismo alternatiboak, bitartekaritza prozedurak, edo neurri infradisiplinarioak, hau da, ez erabili prozesu disiplinarioa, baina erabili beste konponketa modu batzu, garbiketa, baina pasatu gabe prozeduratik, barkamena eskatu, hori da falta haulen entzat. Baina badira ere olako sistemak ikusten direnak, ofizialak, ez ofizialak, hori berezitasuna da presondegiena, presondegi bakotxa mundu bat dela, eta orduan arauak ere, sistemak aldatzen dira, pertsonen arabera, lekuen arabera, populakuntzaren arabera, behaz, hala. Behaz, ondorioak galdezkatzen duen zuzenbidearen lekua, tresna bat dela performantzia moralelako, hobekuntzak ikusten dira ala ere, baina mugak fite agerian direla, labur biltzen duten ondorioa. Sistema orokor bat, disiplina zuzenbidea tresna bat besterik ez dela beste tresnen artean. Eguneroko bizian ikusten da, presondegien barnean disiplinarizazio prozesu bat badela, ez dela bakarrik prozedura, disiplina zuzenbideak ekartzen duen zerbait, da masina osoak ekartzen duen zerbait. Eta
bidezko tratuak segurtatzeko, ez da aski sistema disiplinario berme, nik aipatzen dituen berme prozesal horiekin ez da aski, biztan dena, beharrezkoak dira, baina ez da aski segurtatzeko bidezko tratu bat sistema disiplinario batean. Hala, eskerrak zuei, mil esker ueuri antolaturik, mil esker Polina, zure lanarentzat, mil esker Eusko Ikaskuntza gure hartzeagatik eta ikerketa eramaiten lagundu ninduten guziak ere. Hala. Mil esker Joana zuri aurkezpen horrentzat, beraz aski dentsoa izan da, eta badugu tarte bat galderentzat, ezakit denbora ukanen duzienez dena barneratzeko eta galerak pausatzeko, baina baldin badituzue momentua da. Eta mikroa. Ongi ulertu badut, da zigor ez ofizialetan, ez zuzenbideak ezin du eskua sartu hortan? Norbait isolatzen dugulei, isora arrabatxe egiten duelako, hori onargarria, hori ulertu nuen nik horrendako. Zuzenbideak arautzen ditu, prozedura horiek ere, eta gero eta gehiago, behar da. Bada erabaki bat, bada isolamenduaren zat, adibidez, bada normalki entzun behar da presoa, abokatu batukaiteko eskubidea du, dependitzen du ze sistemetan, hauai frantziako sistemaz mintzuniz, eta da, aleke hobekiena ezagutzen dutana. Araike arautuak dira eta gero eta gehiago, hori jakin behar da. Baina, beti, administrazioak, badaki ere arauak erabiltzen bere onerako. Adibidez, argiten nuen presondegiz aldatzea, daitzen da un transfer administratif. Beraz, erabaki administratibo bat da. Nahi den aintzakiarekin. Gaiten alda, hobekio izaren da, han, baldintza hobeak dira. Izaiten alda familiatik urbiltzeko. Hori presoak galdegin da. Baina batzutan, bada un transfer administratif, administrazioak erabakitzen duena, eta ez dute hola idazten, baina horien artean hola deitzen dute un transfer disipliner. Ez da zigor ofizial bat, ez da hala, baina horiek badakite biziki untsa, zigortzen dutela, preso bat, hainitz aldiz zigortua izan dena, edo arazoak sortzen dituena beste batekin, edo administrazioarekin. Eta isolamenduaren kasuan gauza bera da, arautuago da laike, gaur egun, bada kontrol bat, eta isolamenduak sortzen ditu ere berez arrisku psikologiko larriak, eta hori, laike konstiente dira hortaz, egin batean. Ordan, bada kontrol gehiago, bada medikuaren kontrola eta baina hala ere, posible da, eta batzuek erraiten dute, bada adibidez, figura bat edo, deitzen dena, preso prozedura zalea, detenu prozedurie. Norbait, salatzen duena, ikusten duen guzia, tratuak, eta erabiltzen ditu, zuzenbideko bideak. Hori administrazioak ez du maite. Baina ez da falta bat. Ez du, zer egiten alda, batzuek salatu dute, aislamenduen ezarriak izan direla, zigor bezala. Eleman perturbateur, hola gaiten dute. Eta ordean, zendako, petizioak marxan zartzen baitzituen, eta hori, gauza jakina da. Erabiltzen aldirela bide horiek, zigor ez ofizialentzat. Beste galderarik bada Joanarentzat. Beste nik badut bat, adibidez, badira espetxe barneko zigorrak beraz, eta zigor horiek ukaiten aldituzte mugak, zenta batzutan, entzuna izan da, hemen adibidez, entzun dugu, mitarrean ezarria izatzea inbeste urtez eta abar, beste egialdetan nola egiten da, nola kontrolatua da, aipatu da, ararteko eta ombudsman hori, ezakit hori horren sentasunak behituzun edo. Deia, Europako gomendioak manditu,
normalki, erraiten du, 15 egun isolamendu zelular gehienik, zigor bezala, 15 egun zelda disiplinarioan. Frantzian, luza zainitzez, gara epe luzeagoak izaiten altziren, 40 egun hartio, eta gainerat metatzen altziren, bat abestearen giberetik. Batzutan atera azten zituzten 2 egun eta berriz barnerat. Eta hola, metatzen altziren biziki garai luzeak. Hori, zigor zeldan, ez da isolamendua aparte zen, eta hor ere urteak egoiten altzen, gaur egun bada kontrol gehiago hor ere, naizta pertsona batzu urteak egoiten aldiren, normalki ministroaren baimen bat behar da, eta uste dut gehienik 2 urteera ino joaiten aldela. Bon. Beti badira posibilitateak luzatzeko. Baina, legez, hori isolamenduaren zat, zelda zigoraren zat aldiz, Frantzian adibidez, bada graduazio bat, eta kasu bakarra hori da. Lehen mailako falten zat, hau da, falta harinen zat, 7 egun, erdi mailako falten zat, bigarren mailakoak 14 egun, eta falta larrienen zat, 20 egun, salbu bortizkeria kasu bat balin bada, orduan 30 egun arte joaiten alda. Horiek dira, legez finkatuak diren legez, hori ez du dekretuan finkatzen, legeak berak errandu, zenta mestriatzen zen, mentuaz administrazioak zer erranen zuen, ordan legean finkatua izan dira epe horiek. Eta jadanik, Europar mediari konparatuz, aski luzeak dira. Bon, jakin behar da, alaikin murriztu direla initz, leheno etzen gradaziorik, 40 egun eta edozein zigorren zat, edozein faltaren zat. Hala, Espainian, erraiteko, hainitzez, laburagoak dira. Ordan, Espainian falta larrientzat, falta harinentzat ezin da. Falta larrientzat 1 eta 5 egun artean, eta falta biziki larrientzat 6 eta 14 egun artean. Edo banatzen da 7 astebururen gain. Bon, badira, hola, teknika batzu. 21 egun arte joaiten alda berrizkadura kasuetan, hau da, norbaitek 2 garren adikoz egiten bali madu falta 21 egun arte emaiten altzaizkio Espainian. Eta, hor da, pixka aldiz zigorrak metatzen aldira, 22 egun arte. Bainan, nik ikusi ditutan, ez ditut hainez bisitatu, ikusi dituzten kartzeletan, etzen bortxaz erreferentziazko zigora. Eta mugatzen zituzten epeak. Mentuaz, oino, beste behin, ez dut kartzela guzian itzulia egin, eta ez dira estadistika publikoak biztan da gauza horiak buruz, behaz, ez dakit egiazki kartzela guzietan nola pasatzen den. Benik ikusi dutan kasuetan bederen, etzen bortxaz, Frantzian bezala referentziazko zigorra. Eta, bakatu zure galdera zen behaz hori, epeak mugatuak dira, nor kontrolatzen du, Frantziaren kasuan epaile administratiboak, Espainiaren kasuan espetxe zaintza epaileak, eta Inglaterraren kasuan, behaz ombudsman, edo epaileek kasu batzuetan, zenta bali badala ere araua argi bat, joiten alda epaitegien aintzinerat. Bai. Untxe olektu badut, ez zirela jendeak bi aldiz ezakin horrean pitukoreantzat zigortu. Baina hor, adibidez, norbaitek sobera jabatxe egiten badu eta joiten bada zerbait ezakit zigor bat ugaiten badu. Eta gero, adibidez, normalki ateratu behar zen edo bisita bat ukamerzen hilabete bat murean. Eta hor, ikusiz egin zuen arrabotxaren zat kentzen dela, hor, agiri da, bi aldiz bi zigor jasaten dituela horren kasuan. Horre, ez egitu. Printzipio hori, non bizin idem, berda ulartu jatorria, berez, filosofikoki ideia da ez zigorrak metatzea. Ez zigor disproporzionatu bat ukaitea ekintza batekiko. Hortakotz, gaiten da, behin bakarrik zigortzen da. Bon. Baina, zuzen bidearen magia hortan da, aplikatzen da bakarrik ordenu juridikoaren barnean. Zer nahi du? Aplikatzen da bakarrik adibidez zuzenbide penalean.
ez dira pertsona bat ez da bi aldiz zigortua izaiten al berrekin zarentzat. Ez duzu bi aldiz kondena, kasu, kaiten aldizu bi zigor desberdin. Kaiten aldizu isun bat eta zigor jartzera bat, kaiten alda, hori bai. Baina ezin da bi epai eta bi kondena ukan berre osarentzat. Hori da erran nahi duena. Hortakotz, konkretuki, eta epaileak erraiten dute argi eta garbi, zigor disiplinarioak eta penalak metatzen aldira adibidez. Eta kritikagarria baldin bada ere, zenta filosofikoki printzipio horren azpian dena da helburu hori ez gain zigortzea norbait, praktikan zuzenbideak baimentzen duen murrizketa bat da. Erranez, bai, ados, ber ordenuan, ezin duzu bi aldiz penalki zigortua izan, bi aldiz disiplinarioki, baina aldiz ordenu desberdinak metatzen aldira. Emaitza pisua da biziki, zigorrak metatzen zaizkionaren zat, baina zuzenbidearen ikuspegitik, hor ere kritikak badira. Nik adibidez, hor, atxemaiten dut, biziki urbil girela zigor penal batetaz, eta beraz, adibidez, zelda disiplinarioen kasuan, urbiltzen gira, presondegi zigor batetaz, eta orduan, zenta da beste askatasun murrizketa bat gehiago, orduan hor erraiten algin nuke, hor, araike, zigor penal bat bezala da, ez da zigor penal bat, baina bezala, eta, pixka komplikatu da, 6. artikuluaren lehemapean, pentsatzen algin nuke, arlo penalean girela, eta beraz ezin ditugula metatu zigor horiek. Hori da nik defenditzen dutan proposamena, ez da bat ere gehiengoarena, baina proposamena da murriztea metaketa horiek. Ez du denbora ukan garatzeko ere proposamena. Beste galderak badituzue? Eta ez baldin badira hortan utziko dugu eta gero informalki mintzatzen alko gira ala ere. Beraz berriz ere mila esker Joana Faltsa zure aurkezpenaren zat, espero adibidez udako ikastoroetan berriz elgar ikusiko dugula. Eta jakin ezazue beraz berriz txerranen dut, udazkeneko azken itzaldia ginuen hau, Eusko Ikaskuntza eta UEUk elkarlanean. Eta berriz elgar ikusiko dugu beraz sartzean, urtarriran, jalanik erraiten aldizuet Emilio Lopezaren eta Padko Sudupeukanen ditugura gurekin beraz adiegon eta urrengo itzordo arte, mila eskarrainitz.